Bagizu zer den gehien gorrotatzen dudana? Astelenak? Ez. Bueno, bai, astelenak, baina hortaz aparte. Astearteak? Ez. Egoistak. Baina ez edo zein egoista. Mundu ontako sasikume zikinenak. Egun euritxu batean, parez pare topatu eta aterkia edukita ere, paretaren aldetik aldentzea behartzen zaituzten kabroi horiek. Ba, bira, behingoagatik ez zaizu arrazoirik falta. Baina soluzio erraxa du. Aterkia erosi eta puntu. Bai, eta sasikumea joi arrazoi eman? Ha, sekula ez. Ba, si pentsatzen nola egingo diozun aurre, urrengo aterkidun sasikumeari. Biharko ere euria ematen omen dute. Benetan. Horrelako bi aste gehiago eta mediterraneora joan barko naiz bizitzera. Ze Costa Brabara, Will Smithi bisitan. Aizu, tokatzen duen eguraldia egiten du. Arropa gehiago jarri eta aurrera. Bueno, bai, baina estiloa ere zaindu egin behar da. Favorez. Inork ikusten aldu zer dara mazun jantzitazpitik. Ja, nik aurten kriston deskubrimendua egin dut. Leotardoak. Bai, galtzazpitik jantzi eta goxo-goxo egun osoa. Joe. Hogeita marrak pasatera ikasten diagozak, eh? Zorionak! Ikusten nola badakidan aldaketetera gokitzen? Bueno, en fin. Zure armeiruko kamiseta erdiak edo izango dituzte, ba, hamar urte. Ea. Kilometroak 2005, amabos garren korrika, ertzainak. Eta nola da juerretan jartzen duzun kamiseta urdin hori? Egunkari aurrera. Hoixe. Oira, kontua da garri baten askoz ere fundamentu gehiagorekin egiten ziala gauzak. Orain dena da hiru aldiz erabili eta botatzeko. Auzoko jaietako sudadera daukat, 10 urte eta gero iguala da ona. Bueno, balaister vintage denda batean saldu ahal izango duzu. Ba bai. Ta zu bezalako burugabe batek ordaindu nuenaren bikoitza emango dit gainera. Ba laukoitzare ordainduko nuke zure estiloa pixka berrituko bazenu. Aizu badakizu zer? Aurten berri bat erosteko asmoa nuen jaietan. Eta saiatuta ere ezin. Oh, ez zeunden horren pausu garrantzitsua emateko prest. Ez. Ez zagoen sudaderarik. Garestiak direla, zaila dela tailarekin asmatzen, eta zomen dituzte iten. Eta bakizu zer egiten duten? Aizkolari batek ere jantziko lituzken tiradun kamiseta batzuk. Eta batez ere, 21. mendeko izurrite handiena. Zer, ranerrak? Ez. Ogia eramateko ere balio ez duten telazko pontxazekin horiek. Bueno, ba ez du, niri elegante askoak iruditzen zaizkit. Tira, ba badakizu orduan orain zer egin behar duzun, ezta? Zer? Ba, uzeko jai batzordean sartu eta berriak egiteko eskatu. Bagian egingo dut. Bagian erosiko dizuet bat. Baina kondizio batekin. Zein? Leotardoak ere eskatu. Ados? Eta aterkia opari.